Ariadnan egin dugu sare elektrikoaren analitika. Hartzen dugu datuak kontadoretatik eta sare elektrikoko sensoretatik. Eta hortik egin dugun analitikagaz lortu dugu ikustea ia kontadoreak, adimenduak manipulatuta dauden ala ez. Orduan adimendua izaterakoan jendea jaztua ara irakurtzera eta ikustera. Orduan manipulazio bat egin baduzu, inork ez du ikusiko. Baina informazio hori kontrastatuta sare elektrikoan desplegatzen dabiltzan sensoreagaz, biak konparatuta ikusi aldugu algoritmo honegaz ia manipulazio hori existitzen den ala ez, edo ia ondo neurtzen duen ala ez. Azkenengo bertsioetan sartu diogu hobetzeko deep learninga. Deep learning convolutional neural networks batzuk ikusteko ia zarataren aurrean askotaz fidagarriagoa da. Hori da lortu duguna.